Japeak, mila esker etortzeagatik. UEU-den udako ikastaroen barruan, aurten elkarlan interesgarri bat lortu dugu, eta Usurbilko udalari esker, jakini esker eta UEU-di esker, jardunaldi berezi bat aurkezten dugu uztailan Usurbilen ospatuko dena. Maian, Xabier Arregi, Usurbilko alkatea, Lorea Agerre, jakineko zuzendaria, eta nire Iñaki Agerreko zuzendaria. Gurentzat oso garrantzitsua da jardunaldi hau antolatzea. Gure baitan dago ikastaroetan eta unibertsitateko jardueretan lankidetza bultzatzea, eta nik uste gutxitan bezalako lankidetza interesgarri lortu dugula. Jakinekin batera, hirugarren urtea da, lehenengo duela bi urte Iruñan egin genuen alako jardunaldi bat, igaz Baionan eta aurten Usurbilen. Usurbilgoa, teoriaz, epe herri luzerako da, hitzarmen bat sinatuta daukagu hiru erakundeen artean, eta asmoa da urtetan zehar irautea. Guretzako udako ikastaroak dira gaietan sakontzeko, hausnartzeko eta eztabaidatzeko unea, eta jardunaldi hauetan uste hortaz asko egingo dugula, eta horrez gain bestelako ekitaldi kulturalak eta egongo dira, eta oso bi egun interesgarriak izango dira urte. Uste azpimarratzekoa dela Usurbilgo udalak egin duen apostua. Beste udal batzuk, beste arlo batzuetan egiten duten apostua, eta guretzako pozgarria da kulturaren alde eta ezagutzaren alde egin duen apostua. Esan behar da dagoeneko matrikulazioa irekitzea dagoela, UEU.eus gunean, eta harrera oso ona izan da, matrikula oso ondo doa, eta interesa duenari esan behar zailo azkar mugitzeko, izena emateko, ziur gaudelako beteko dela. Besterik gabe,